Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorriak, zer moduz? Martxoak 28 dugu gaurkoa asteazkena. Bihartik aurrera, aste arte ez dugu saiorik izango, aste santua dela eta guk ere oporrak hartuko ditugu, zuek bezala disfrutatzeko. Baina gaur bai, gaur eduki ezberdinak izango ditugu, alde batetik Izaskun Artigasen erreportaia. Pasaden astean, Milagrosako Zibiboxean dantza lantegia izan zen umendako sua deiturikoa eta horren inguruko erreportaia prestatu egin du, gero ikusiko dugu. Gaur elkarrizketa bat izango dugu ere, kolaboratzaile bat, Mikel Bezunartea, ezaguten ez duzuten entzat, baina hau ez da beren nabiziko aldia kolaboratzailea delako. Iratxe Nafarroako kontsumitzaile elkarteko ordezkaria da, pasaden martxoaren 16an kontsumitzaileen egune izan zen, eta inkesta baten emaitzen berri eman zuen Iratxek, eta gero Mikelek komentatuko ditu gurekin. Baina hori geroago, esan dugun moduan. Eta amaieran artearen ibilbidean ekainaren 24era arte Zitadelako Arma gelan gelatinadura izeneko erakusketaz disfrutatzeko aukera izango da. Bartzelonako Arte Garaikideko museoak antolatutakoa da eta 80ko hamarkada eta baita trantsizio garaia ere birpasatzen du. Gero ikusiko dugu ere. Orain has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko bi efemerideak Madrilen gertatu ziren. Lehendabizikoa 1855 urtean. Obra esanguratsu baten edo famatu baten estreinaldia izan zen, Jose Zorrilla poeta eta antzerkigilearen Don Juan Tenorio antzezlana, Espainiako erromantizismoaren obrarik adierazgarriena. Ia 100 urte geroago, 1939 urtean, Madrilen ere, Francisco Franco militarrak eta geroago diktadoreak Madril hiria hartu zuen. 4 egun geroago, Espainiako Gerra Zibila amaitutzat eman zen. Goazen orain gaurko egunkarietako azalekin eta Diario de Navarrarekin hasiko gara. Lerroburu nagusian, PPk eta herritarron alderdiak 1,1 bitarteko igoerak planteatzen dituzte 7 milioi pentsiodunentzat. Azaleko argazkian, Katalunian ematen ari diren protestetako bat erakusten da. Konkretuki, AP7 Gironako autobidean egindako kontzentrazioa trafikoa etentzeko. Azpian hurrengo izenburua dago. Erradikalak Katalunia geldiarazten saiatzen dira. Diario de Noticias egunkariarekin jarraituko dugu. Goikaldean lerroburu nagusian, parlamentuak egitura bat akreditatu du Ultzama kasuan finantzazio bikoitza izateko. Beherago azaleko irudian, Iruñeako Bilabesetako gidarien lekuan jarritako berrikuntza bat erakusten da. Titularrak honela azaltzen du, babesa bermatzeko itxiturak. Gara egunkariko azalean, Goikaldean lerroburu nagusian, epaiak Puigdemontendako aukerak irekitzen ditu eta Nazio Batuen erakundeak kasua ikertuko du. Azaleko argazkian, Erkoreka eta Alonso politikariak parlamentuko osoko bilkura batetan agertzen dira. Eskuinean lerroburu hau irakurri daiteke. Rajoyek aurrekontuak aurkezten ditu eta Urkullukoei mehatxua egiten die. Euskal komunikabideekin egingo dugu aurrera eta hau da berri egunkarian daukaguna. Goikaldean azaleko lehendabiziko argazkian, Jaurlaritzaren aurrekontuei mehatxu egin die Rajoyk soldata igoeragatik izenburua duen irudia agertzen da. Bekaldean bigarren argazkian, Gasteizen 1961 urtean gertatutako gertakari bati erreferentzia egiten zaio. 59 tiro gizon bat hiltzeko izenburua du eta azpi izenburua irakurtzen baldin badugu 1961eko martxoaren 27an poliziak tiroz josi zuen Gasteiztik Boluetara heldu zen auto bat. Javier Batarrita bertan hil zuten eta harekin zihoazen biak zaurituta utzi.
pixka bat edukiari buruz gehiago edo berriari buruz gehiago jakiteko. Goian beste albiste batzuk agertzen dira, lehendabizikoan Arian atalean foro sozialak eskatu du ez erabiltzeko iraungintze zorian dauden kasuak. Horren alboan, eskuinean, eskolatzea 3 urterekin hasiko da iparraldean 2019-2020ko ikasturtean. Eskuinerago, poliziak 3 pertsona atxilotu ditu Gasteizen Andreak salerosteagatik. Ondoan ere, Bartzelonan manifestazio bat egingo dute hilaren 15ean eskubideen alde. Eta amaitzeko, kultura atalean, Materraren doktrinaren edizio kritikoa egin dute. Euskal Herria irratiko webgunearekin bukatuko dugu. Lehendabiziko albistea halaxe dio. Volkswagenen egindako kaleratze bat salatzen ari dira. Horren ondoan, iruñarrok kartela beteta, maiatzan izango den festivalari erreferentzia eginez. Berago ezkerrean jarraituz, 1926ko kolpeko eraiak horritarazteko plakei eraso egin diete. Eskuinean eta berago, bihar 5 zaurien funtzioa ospatuko da. Eta bukatzeko, Ultzamako biometanizazio zentroak kontzeptu berarengatik diru laguntza bikoiztuak kobratu zituen. Agenda dugun bai gaur eta baita aste santuan ere. Gaur eta apirilaren 6 arte, IPES emakumeen liburutegian martxoaren 8ko grebaren ardatzak izenburua duen erakusketa ikusteko aukera izango da. Sarrera librea da. Gaur Ingurumen Hezkuntzako Museoan baratze kritikoa erakusketaz disfrutatzeko azkenengo eguna izango da edo izaten ari da. Sarrera librea da. Gaur eta martxoaren 31 arte, Kondestable Jauregian beste erakusketa bat martxoaren 8 inguruan. Martxoak 8, beste begirada bat. Sarrera libre. Gaur arratsaldeko 7etan, Kondestable Jauregian, hitzaldia Íñigo Martínez parlamentariaren eskutik. El proceso de paz con las FARC en Colombia. Sarrera librea da. Gaur gaueko 10:00 Iruñeako La Carbonera tabernan kontzertua, Pensamentos aleatorios musika taldearekin, doakoa. Bihar eta astelehenera arte, goizeko 10:30 Olondo erreferentzia historikoko zentrutik bisita gidatuak aterako dira Eugiko arma fabrikara, doakoak dira. Bihar arratsaldeko 7:30 Hiru Errege hotelean Jazz and Music Experience kontzertu zikloa jarraitu egingo du beste saio berri batekin. Old Man musika taldea ikusteko aukera izango da eta beti bezala doakoa da. Eta azkenik bihar arratsaldeko 8etan Iruñean aste santuko ekitaldi batez disfrutatzeko aukera ere izango da, Iruñeako prozesioa. Eguzkitsu egongo da, goi laino batzukin zeruan mendebaldeko edo hego-mendebaldeko haizea ibiliko da. Arratsaldean lainoak ugarituz joango dira eta haizea mendebaldera aldatuko da, aldizka bolada gogorrekin gero iparraldera. Ilunabarretik aintzinera euria egingo du, temperaturak behera egingo du arratsaldetik aurrera. Hortzegun egunaren hasieran zeruan lainotxo egongo da eta zaparrada batzu botako ditu, arratsalde gau partean ateri eta ostartekin. Goizean ipar haizea ibiliko da, arratsaldean hego-mendebaldera aldatu eta indartu egingo da. Temperatura gutxi edo nahiko jaitsiko dira. Ostiralean giro nahasi eta ezatsegina izango dugu, zeruan nahiko lainotuta egongo da, naiz eta goizean zertxobait sareatuagoa egon. Zaparrada botako ditu noizean behin eta mardulak izan daitezke. Gainera, trumoiek haiza jo eta txingorra egin dezake. Bereziki Kantauri isurialdean, elur kota goizaldean 1000 metrotik behera jaitsiko da.
Mendebaldeko eta hego-mendebaldeko haize parrastatsua ibiliko da bereziki kostaldean. Temperatura beste pixka bat jaitsiko da. Ea ze berri ditugun Iruin herrian. Az gaitezen Etxaurirekin. Etxaurik ere Euskaraldia proiektuan parte hartuko du. Euskaraldia ekimenak 11 egunetan zehar, azarotik abendura bitarte, euskaraz bizitzeko helburua du. Hemen bitan elkarrizketak izan ditugu honen inguruan, ere aurkezpena emititu egin dugu, baina gehiago jakin nahi baldin baduzue, hortxe bideo bat uzten dizuegu. Euskara jalgiadi plazara esan zuen poetak, eta gu plazan gaude. Plaza askotan gaude. Plazan nahi dugu euskara eta plazan laizaituztegu zuek ere euskaraz. Baina tira, plaza gehiago behar ditugu. Ahots zahar eta berriz beteko diren plaza gehiago. Eta 11 egun iraungo duen ekimen honen helburua euskararen plaza berritzea denez, 11 plaza bisitatuko ditugu. Bere izena eta izana osatzen duten 11 ezaugarrien letren bila. Gu aldetriaz gatoz, euskeraz gehiago eta jende gehiagokin inguru dugulako pixka gure oiturak aldatuz. Aldaketa. Guk A bat ez, guk bi ekarri ditugu, aniztasuna eta baikortasuna. Euskara guztiona delako eta denok hartuko dugulako parte. Gure helburua ahalik eta herritar gehien inplikatzea da. Eta beti baikortasunetik, egitasmo honek alaia izan behar du, posgarria. Bai horixe. Tira, eta hau guztia nork antolatzen du? Talde antolatzen sendoa behar izaten da, adostasuna eta giro honean arituko dena. Eta herri bakoitzean 11 partaideko 11 talde osatuko da. Eta hau guztia zetarako? Erabileria bultzatzeko, euskaraz ondo dakitenekin eta ez dakitenekin gai. Azteko 11 agunez, eta gero-gerokoak. Gu ikasten eta ulertzen pizkanaka, poliki-poliki aurrera. Eta berbada maiaketa. Ulertu dut, aktibazioaren K. Egitasmo denboran daukagun dinamika bat da, erakunde elkarte eta taldeetan iritsiko dena, etorkizuna gure joikoan daukagu, beraz hori herri hau. L, lana baina, elkarlana. Ikusgarria izango da. Euskara ikusgarri eginen dugu plazan eta kalean eta egitasmoa gainera ikus egingo da. Ara, S, letrarik bihurriena. Ekitaldia Euskararen lurralde guztietara hedatuko da. Euskal Herriko herri guztietara. Ipar eta hego, ekialde eta mendebalde. Eta ekimenaren izaera osatzen duten ezaugarrien 11 hitz hauetatik sortzen da Euskaraldia. 11 egunez euskaraz aritzeko, Euskaraldia. Euskaraldia! Martxoaren 14ean egindako osoko bilkuran adostu zen bezala, martxoaren 31an lurren enkantean parte hartzeko epea amaituko da. Informazio eta xehetasun guztiak udalaren webgunean aurkitu daitezke. Nafarroako euskara zerbitzu ezberdinek lehen hezkuntzako eta DBH-ko ikasleei zuzendutako euskarazko udalekuen zerrenda osatu dute eta Etxauriko udalaren webgunean zerrenda hori kontsultatu daiteke. 1987 urtetik Saharako lagunen Nafarroako elkarteak Tinduf errefuxiatu kanpamenduetatik aurrak ekartzen ditu udaro. Horrek diru gastu handia suposatzen du. Horregatik, erakunde honek taldeko babes hartzea oporrak bakean 2018 proiektua jarri du martxan nahi duten guztiek beraiekin kolaboratu ahal izateko. Informazio eta xehetasun guztiak Etxauriko udalaren webgunean zintzilikatutak daude. Galarko zendean beste albiste hauek ditugu. Hasteko, apirilaren 13an, 3. adineentzako irteera bat egingo da.
Egun osokoa izango da eta besteak beste Iñaki Perurenaren museoa eta Oltzako herri ezberdinak bisitatuko dira. Bazkaria Lekunberriko sagardotegian egingo da eta guzti honentzako prezioa 5 eurokoa da. Apuntatzeko epea apirilaren 8an amaituko da. Udalak kultura, kirola, irakaskuntza, gazteria, osasuna eta gizarte zerbitzuak diruz laguntzeko deialdia egin du. Eskaerak aurkezteko epea irekita dagoeneko eta apirilaren 18 arte iraungo du. Eguesibarrekin jarraituko dugu. Apirilaren 7an, larunbatarekin, arratsaldeko 4etan, Eguesibarko 19. duatloia Jorge Oteiza etorbidetik irtengo da. Horren ondorioz, 3:30 8:00 arte arratsaldean beste bide batzuk erabiltzea gomendatzen da. Taldeka parte hartu behar da duatloian eta aurten ere Nafarroako taldekako duatloi txapelketa izango da. Bestalde, Eguesibarko udalak auzokideei aukera eskainiko die aurten ere ekaineko 8ko festa nagusietan txupinazioa nork jaurtiko duen erabakitzeko. Horretarako herritarrek parte hartzeko prozesua abiatuko da. Orain proposamenak aurkeztu ahal dira apirilaren 8 arte mezu bat igorriz kulegues@gmail.com helbidera. Iruñearekin amaituko dugu. Udalak eta Alde Zaharreko merkatariek fatxadak, balkoiak eta leihoak apaintzeko lehendabiziko lehiaketa edo txapelketa antolatu dute. Apirilean gauzatuko da. Zitadelako labeak denboratik kanpo, lekutik kanpo deituriko Edurne González Ibáñez artistaren arte instalazioa hartuko du maiatzaren 13 arte. Iruñeak LGTBI komunitatearen errealitateak eta beharrak aztertuko ditu. Lana maiatzaren 1ean hasiko da eta 5 hilabete iraungo du. Helburua askatasun osoz bizitzea ahalbidetzen duen aniztasun sexualeko hiri bat sortzea da. Gaur Amaterasu ikuskizunak kultur garaikideko begiradak deituriko zikloari amaiera emango dio Sanduzelaiko Zibiboxean Iruñean. Arratsaldeko 7:30 izango da eta sarrera librea da. Bihar ostegunarekin 5 zaurien funtzioa ospatuko da eta udalbatzak gala jantziekin desfilea egingo du udaletxetik San Agustin elizaraino. Ekitaldia 17. mendeaz geroztik ospatzen da Iruñean 1601 maiatzaren 30ean hiria mehatxatzen zuen izurrite bukonikoa amaitu izana eskertzeko. Erregimentuak udal akordio bidez ezarri zuen ekitaldi instituzional hau, zeinaren bidez botoa berritzen da. Garraio enpresa batek logistika teknikaria behar du Iruñan, beharrezko ikasketa, goi mailako logistika eta garraio ikasketak. Kurrikulunak bidali ofertas abildua proiseret.es helbidera. Landare baratze eta lorategi denda batek saltzailea behar du lan ordutegia 8 ordu batetara eta arratsaldez 5 8:00. Beharrezko ikasketa maila erdi mailako lorezaintza. Interesatua bidali kurrikulunak g.a.m.floristeria16 helbidera. Zerbitzari eta sukaldaria behar dira Iruñan, interesatua bidali kurrikulunak hola@lau-ecomunicacion.es helbidera. Telekomunikazio enpresa batek administrari laguntzailea behar du. Kurrikuluna bidali montalbanteleko@gmail.com helbidera. Probiotiko eta ontziratze lanetarako laguntzailea behar da Iruñan, lanaldi osorako interesatuak kurrikuluna bidali earrizu@kaiku.es helbidera. Diseinatzaile grafikoa web orri programatzailea behar da Iruñan, lan ordutegia goizeko 9:00 eguerdiko ordu bitara. Kurrikuluna bidali ofertasdiseiprog@gmail.com helbidera.
Ibilgailu tailerrerako elektrizitate mekanikoa behar da Iruñan. Beharrezko ikasketak lanbide heziketa elektrizitate mekanikan. Kurrikuluna bidali info@tallerespamplona.com elbidera. Adinekoekin lan egiteko 2 langile behar dira lanaldi osorako txandaka goizez edo arratsaldez. Kurrikuluna bidali trabajaconnosotros@soleraasistencial.es elbidera. Gauetan lanerako erizaina behar da Iruñan. Kurrikuluna bidali trabajaconnosotros@soleraasistencial.es elbidera. Administraria behar da telefonoz arreta lana, jendeakin egon eta kontabilitatea eramateko lan ordutegia 9 ordubitara eta 4 7:00. Kurrikuluna bidali Mikel FL 007@hotmail.com elbidera. Arraindegi batek garbitasunerako langilea behar du, astean 24 ordu. Kurrikuluna bidali rrhh.pamplona@egidoialeclerc.es elbidera. Aleman klaseak emateko irakaslea behar da Iruñan, astean 4 ordu. Kurrikuluna bidali info@loacart.es elbidera. Piano irakaslea behar da Iruñan, bakarkako ikaslekin lan egiteko, astean 25 ordu. Kurrikuluna bidali info@sebastiandealbero.com elbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com elbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Donestebe.